Unai Belaustegi naiz, Limes bildumako kidea eta Antonio Gramsciren kartzelako koadernuen antologia aurkeztera natorkizue. Limes bilduma 2004an sortu zen, nolabait klasikoen bildumari testigua hartuaz, eta bere helburua da mundu mailan eta historian zehar erreferenteak izan diren autore ezberdinei tarte bat euskara eta euskal munduan tarte bat eskaintzea. Eta aurten, aipatu bezala, Antonio Gramsciren kartzelako koadernoak bildumaren antologia bat kaleratu dugu. Antologia honen editoreak Esteban Antxustegi bildumako zuzendaria eta Unai Belaustegi bildumako kideak izan dira, eta sarreragilea Urbinoko Unibertsitateko Mario Frosini izan da, Antonio Gramsciren nazioarteko elkarteko kidea dena baita ere, eta autorean espezialista. Horretaz gain, Elhuyarko kideek ere Saroi Jauregik eta Unai Begiristainek parte hartu dute euskaratze prozesu horretan. Kartzelako koadernoak esan bezala Gramsciren ekarpenik nagusienetako bat dira. Antonio Gramsci lehenengo mundu gerra ostean Italiako Partido Komunista sortzen ibili zenetako kideetako bat izan zen, eta gero partidoko idazkari izendatu zuten, faxistek eurek kartzelan sartu zuten arte. Behin kartzelan zegoela eta nahiko baldintza kaskarretan, askotan argi gutxirekin, kandela baten argi izpi txikiekin eta zigor dexente jasota, gogoeta batzuk egiten hasi zen, eta kartzelan zegoen urteetan zehar gogoeta horien bilduma bat edo egin zuen berak, gero bera hil ostean, 1937an, nolabait bilduma baten barruan edo kaleratu zena 40. hamarkadaren amaieran. Eta nolabait, ikuspuntu ezberdinetatik eta gai ezberdinak jorratuz, antropologia, politika, ekonomia, literaturaren kritika eta abarretik jorratuz berak, marxismoari ekarpen berriak egin nahi dizkio, ez? Gaur egun italiar autore ezagunenetariko bat da, italiar autore irakurrienetariko bat da, eta bere eraginak, eguneroko gizartean eta politikagintzan ere oso nabarmenak izaten ari dira.